Leideieko laugarren atala, ez? Lau sardina bakalau esaten dela. Ez, Olaia? Ala zera? Hementxe gaude barriro ere? Oia, izu, kontutxu bat, zuke argazkirik ote daukazu uretan surfeatzen? Ez daukat askorik, egia esan. Ez dakit ez dodalako olatu askorik harrapatzen, ala argazkilariak dagoezenean, ni ez nago uretan. Bada egia, bakion koldo erauzkin dagoela, bakio surf taldeko kidei argazki asko botatzen duen argazkilaria, eta berarena badaukat, 10 bat argazki izango ditut. Egia da argazkikin gertatzen dela, ez? Beti direla gutxi, danoi gustatzen zaigulako ikustea ea zelan ibiltzen garen uretan. Bain zuzen ere, gure hurrengo gonbidatuak argazkiak ateratzen ditu. Goazen aurkeztera, Leidei eguneko laugarren gonbidatu hau, berez sopelatik dator, eta bitxia da, ze naizta urpeko argazkilaritzan ibiltzen den, beraz da surflaria. Goazen Leidei egun hau aurkeztera, Paula Odriosolarekin. Leide, barealdian Olaia Elorriaga eta Ander López Lerenak sortzen duten kresaldozia. Paula Odriozola, ongi etorri Leidei podcast honetarea. Aizu, kontutxu bat, Pauloski, kantauriko olatua, Paula, zelan deituko zaitugu? Kaixo, arratsaldeon, Ander eta Olaia, lehenik eta behin eskerrik asko solasaldi honetara gonbidatzeagatik, benetan, eskertzen dut. Bai? Paula Odriozola da, kurrikulumean agertzen dena, ez? Ingenieri teknikoa, naizena. Gero Pauloski da pixkat artista, edo artista izan nahi duena, eta kantauriko olatua, ze berez Pauloski erabiltzen dut artista moduan, artearen munduan murgiltzeko edo, eta kantauriko olatua bakarrik da argazkilaritza islatzeko. Zuzara Leidei podcast honetara datorren lehenengo filmmaker edo argazkilaria. Gero pasatuko gara purtsu bet artistaren kontuarekin bebai, interesgarria iruditu zaidalako. Baina nola hasi zinen? Ze berez zu ez zara surflaria, ez zara olatuen artean ibiltzen edo bai? Olatu artean bai, baina bai, ez deslizatzen. Bai, egia esan, oindala 8 urte hasi nuen abentura hau. Da, berez ez nuen argazkilaritza ezagutzen, surfa ezagutzen nuen, baina ez nuen eitzen. Da, kuriosoa da, ze egin eban surfa urte bete zukurekin. Oindala oso lagun mina, eta bera eman zidan lehenengo surf ikastaroa, 10 urte nituenean, baina oso, txarra nintzen surfean eta oindiokan bai txarra naiz, daramatza 3 urte, baina kriston alikatean az. Orduan, surflaria, bai, saiatzen naz. Lotura beti, surfarekin, ez? Itxasoarekin, baina utzi nuen surfa, ez nuen jarraitu, eta bapatean itxasoarekin topatu nintzen. Nola izan zen, topaketa hori? Bai, bapatian ezagutu nituen surflari pilo, egia da, urteekin surfa, modan edo, presente dagoela, ez? Kaleta, nagusitu indala, da, Jaime Zaldiaran lagunak kontatu zizkidan kriston abenturak, modu, ez dakit, psikotropiko edo kriston fantasia kontu batean, da poesia asko gaz, eta erakutsi zizkidan uretako argazkiak. Da ni ez nekien hori existitzen zala, berez ez nekien uretako argazkilariak existitzen ziela planetan, ez? Orduan, kriston interesgarria iruditu zitzaidan, eta esan nuen, urrengo egunean egingo dut, baina, super soroa izan zen. Argazkilaritza normala edo arrunta egin baino lehen, zu ja uretara sartu zinen. Egia da, erosine bala uretako kamera bat, 30 eurokoa hor piztinetarako, txikitxoa, eta ez nuela inoiz erabili, baina hor neukan gordeta,
Eta zuen, ze arraio, hartuko dute kamera hau, da hartu nuen gainera goratzen naz negua zala. Hartu neban 15 urte nituenean erabilitako neoprenoa, igual zituen 15 urte neopren hori, ez dakitzen bat urte zituen neopren hori, baina hartu nuen neopren hori, kamera hori, nintzen sopelako, berez nire herriko ondartzara, da kriston bihotzekoa izan nuen, kriston bihotzekoa. Artista bizai hori topatu zenuen, ez? Piztu zan, bai? Piztu zan, bai, ze nolabait zan naturan murgiltzea, hor barruan egotea, ez da gehiago gustatzen zaiguna, ez da, itxasoan hor murgiltzea, ion positibo ez edo, bai, ze fisiko-kimiko bai, lotura bat dago, ez da, gure gorputzean, eta gero, artean edo argazkilaritza hori saiatzea hor esena hori harrapatzea, bai, teknikoa zan, alde teknikoa du, orduan maite mindu ninduen. Ogibidez argazkilaria zara edo aparteko ogibidea daukazu? Bueno, hori bai dala galdera ona. Hori bai dala galdera ona. 8 urte igadoro dira, hasi nuenetik, da oindala 4 urte erabaki nuen ezala nire ogibidea izango, eta irakaslean naz. Orduan, egia da, nire irakasgaia dela plastika, arte, marrazketa teknikoa eta marrazketa artistikoa, eta horren barruan bai daude moduko ikusentzunezko lotura bat nire irakasgaian, baina erabaki nuen nahiago nuela pasioa izatea. Uretako argazkilaritza, eta filmmaking, pasioa izatea, ze gogorra da, asko mugitu bar gara, eta oso gitxik lortzen dute soilik surf munduan edo lortzea ogibide izatea, ez da. Azkenean badagoz surf filmmaker eta sortzaile eta argazkilari surfaz aparte beste proiektu askoetan murgilduta dagozela, ez? Adibidez, eskontzatan, bataioetan, edo eta markekin edo instituzioekin argazki kontuetan. Karo, surfa bakarrik proiektu moduan edo... Bai, surfean oinarritu egiten direnak oso gutxi dira, berez, ez? Bai, zaila da, banekien posiblea zala, saiatzen manuen nik uste, haien lortuko nuela, baina erabaki hori hartu neban, eta gainera gustatzen jat, irakasle izatea. Denbora asko duzu, bai, ez? Claro, noski, orduan, gero udaran, junaiteke, Aldi bazetara, adibidez. Adibidez, da nire kontu, nire kabuz, da batez be jutea, argazkiak egitea edo nik nahi ditudan filmak sortzea. Ze gainera nik nahi ditudan filmak sostenibilitatearekin daukate erlazioa, orduan behar dut nire denbora. Eta gainera, ez daukazu presin hori, zure proiektuak dira, zuk ekoitzitakoak, eta nahi duzuna egiten dozu esken finean. Hori duk, non-pressure. No pressure. Zero. Hori duk. Orduan, kriston naden ere pasioa. Gero, uretako edo surfaren inguruan sortzen den argazkilaritza hori gogorra da, bai, ez? Azkenean entrenamendu bat behar da, gero jakintza txiki bat behar da jakiteko non dauden edo non dagoen urautxia, non dauden korronteak, ea olatu honek uharria ote duen azpitik, ez dakit. Zuk horri kontu horiei erreparatzen aldiezu? Hori bai netzat barregarria da, ze ezaten diatenan entrenamendu edo nik jarraitzen dut meinakoseko estiloa dela nahiko pirata edo punk style. Ez dut entrenatzen. Hor, 3 metrokin eta... Ez dut inoiz ez dut entrenatu. 4 metro eta... 4 metrokin ez sartzen. Baina ez dut entrenatu. Bueno, behin bai, zukuaz, junginen piztinara eta motivatu barzea, guazen piztinara eta egin genuen bizpairu apnea eta, baina, gero bi egun izan ziren eta utzi genuen, ez? Baina berez nik uste psikologikoki dela hor dago gakoa. Gero, olatuak eta olatuak egongo dira, bai. Adibidez, meinako ez dauka antza askorik mundakarekin, ez?
Orduan, zelan kudeatu egiten Bai. dituzu ezberdintasun horiek, ez dakit, adibidez, mundakara soazenean, ez dakit, zelan daro bazu hori. Dazuk esan duzuna, ez da, korronteen asuntoa. Bai. Niretzat behintzat, garrantzitsuena dira, korronteak non dauzen jakitxea, bueno, nire argazkialerentzat eta noski baiet surflarian entzat ere bai, ez da, non dauzen korronteak, da hori jakin da, sarrera eta irteera ja pixkat ez, izan behar dugu 100% kontrolata, dena ondo da, jungo da, ondo. Panikatak, zero. Baina ibiez mundakan, zaila izan behar du, azkenean korrontia oso gogorra daan, ez dakit. Bueno. Eta baina zuentzako, zabiltzatela hor kanalean, ubide horretan. Ni egia da beti sartzen naizela marea igotzen. Marea jisten, ez daukantzarik, marea jisten edo marea igotzen. Dago korronterik eta beste aldetik korronte itzela dago. Orduan beti saiatzen naz, marea igotzen sartzen mundakan, eta eske tutu horiek ikustea ematen gaitu kriston indar psikologikoa, ez? Ez dakit, nondik dator indar hori, baina bapatean superpower eta hor gaude. Duan, psikologikoki oso prestatua egon behar da, ez, mondaka edo meinakozeko urrautzi modukoak argazkilari moduan sartzeko, baina azkenean ez badukazu entrenamendu fizikorik, ez duzu inoiz izan basustorik edo beldurtu zaituen unerik? Bai, nik uste, ez dut entrenatzen, baina egia da nik uste beti izan dudala osasun ona. Beti izan dut kontrol bat arnasketan da oso pertsona lasaianaz. Kriston lasaitasuna daukatu barruan, orduan horrek laguntzen du, ez? Asko laguntzen du, ez? Rollo meditation. Bai. Sustoak, bai, izan ditut 3. Konkretuki 3 susto potente. Potolona? Potoloena izan zen el bruskon. Batean korronteak eraman ninduen, izan zen lehenengo eguna, el bruskon, lehenengo eguna bertan, eta ezin nintzen sartu, handi zegoen, saiatu nintzen leku batetik sartzen, ezin eban. Saiatu nintzen bestaldetik, eskumaldetik, eta ez zegoen inor hortik sartzen, baina zonen, saiatuko naz. Da, batean, oindiokan, oroitzen naizenean, batean, olatu bat pasatu neban azpitik, begiratu nuen ondartzara, hor, atzera, da saia ez nuen, ondartza ikusten. Korrontea eraman ninduen kanpora, eta zein neban, oiuka. Itxaso zabalean. Nere bizitzan behin, eta espero dut azkena izatea, oiuka egin nuen, rollo, auxilio, esan nuen, que es como panikatak, auxilio. Ja hori da panikatak, auxilio esan dut, hori ez. Korta el rollo. Orduan, esan nuen, gaur ez nazilko. Esan nuen, gaur ez nazilko, da korronteak eraman ninduen, da batean beti mosten da korrontea, ezta. Eta zegoen olatuak akantiladoaren kontra. Da esan nuen, hortik irten behar honaz. Eta ez dakit nola, Spider-Man indarra zerutik etorri zan, eta kriston saltoa emon nuen akantiladora. Claro, eta kamera zintzilik. Kamera, eskuan, aletak, katu oman edo, heavy, oso heavy izan zen, eta akantiladora, como que itxatzin nintzen, da akantiladoan, super gogor. Eta gero itxasabarretik aterateko? 5 metro zeuden, oso erraz ezan. Zan tipo roka iaia volkanikoa edo oso erraz ezan igotzea, orduan bapatean eskaladorea bihurtu nintzen eta salbu. Baina hori beti arrisku momentua daukasunean, beti izango da zure burua da gorputza, bapatean aterako dau indar ekstra bat edo etzen nuen espero. Etzen nuen espero nindarran. Arriskuaz aparte, gozamenerako lekua ere imaginatzen dut egongo dela. Esan duzu, nolabait ere, harreman estua daukazula Meñakozekin, da zure olaturik gogokoena argazkiak ateratzeko edo? Bai, Meñakoz da oso leku berezia. Magikoa, ez? Magikoa da, mistikoa, asko respetatzen dugu. Meñakozera doan jendia, edo behintzat nire ikuspuntutik, dauka beste arima bat, edo
ez dakit, da surfa, baino ez da tipo surf by surf, da itxasoa, ez dakit. Bueno, olatua da, kalitate mundiala dauka, zen berez mentauai irletan egon nintzen bila bete, eta konturatu nintzen bainakos daukala, eta top da. Olatuaren kalitatea da bikaina, itzela da, polita, kriston indarra, eta gero esena da oso polita. Egia da, oin ez nagoela motibatuta olatu handiekin, eta nagoela filmatzen pixkat gehiago surf ekologikoarekin. Orduan, egurrezko taulekin nagor, emon diot pausa bat nire karreran, eta nago gehiago, tipo, trantsizio batean nago orain. Ze daramatza igual 2 urte gauza gitziago egiten, ze nago trantsizio batean, ekologiko mundu horretan. Geroxeago erreparatuko diogu horri, baina nik galdetu nahiko nizuke ere, egin dugu berba apurtxu bat olatuen inguruan, baina gero surflariak badaude ere, olaia nahiko fotogenikoa da, ni ez horren beste, baina zein da horrela surflari fotogeniko bat esan dezagun? Zuretzako edo beti... Olatu honena, edo agian da beti olatu honena harrapatzen duen surflaria, ez? Edo beto agertzen dena? Niretza da Andrea Molina, da nire laguna Andrea Molina, da Kataluniako neska, da Kantabrian bizi dana, da superpolita surfeatzen du, egia da egurrezko tablekin surfeatzen duela, baina naiz eta egia daukala bakarrik plastikozko, edo fibrasko bakarrik surf taula bat, da peta bat, eta niretzat nire surflari gogokoena Andrea Molina da, eta gainera nire laguna. Berez, asko estimatzen dut, eta kriston gainera surfeatzen dau olatu txikiak eta handiak ere bai. Oso tematuta zaude surf ekologikoarekin, zergatik? Eta egurrezkoarekin, ez? Bai. Okerrez bagaude, azkeneko 2 proiektuak ekologiarekin eta egurrezko olekin erlazionatuta dagoz, ez? Bai, egia esan, ez dakit, 2 arrazoiengatik egiten dut. Lehenik eta behin, maite mindutan agolako taula horiekin, uste superpolitak die, funtzionalak, erresistenteak, da gero, ez dut izan nahi argazkilari edo filmmaker de surf by surf. Azken mola dontan ez dut asko, surf by surf. Ez, izan nahi dut zentzu bat izatea. Zentzu bat. Da, ja igual asunto filosofiko bat, zertarako nago hemen, mundu honetan. Claro, hori, egurrezko olen kultura zabaltzeko, ez? Zabaldu nahi dut, demostratzea, funtzionalak diela, da demostratzea posiblea dela, da orduan zenbat eta zenbat shaper gehiago egon, ze orain behar dugu shaperrak, adibidez kurri, ze, gaur egungo shaperrak egurrezko tabletan dira, Sergi, Flama, gero dago Alejandro Padró, Marshall Hamplin zeiten dituena, gero dago katalandarra David Sandoval, geroz eta shaper gehiago daude. Euskal Herri mailan? Da, adibidez, Euskal... Ez dago ondino, ez? Uste dut ondino, ez. Da, adibidez, kurri dela Euskalduna, eta petianik egin dituela surftaulak, hasi nahi dau, behintzat frogatzen, saiatzen. Orduan horrek motibatzen dau, pilo bat. Bai. Ikusi genuen, ez? Horrelako hol bat, sukutruku zure film horretan, ez? Bai, sukutruku da zukuk hartutako kriston olatuak urrezko surftaula batekin, da nik uste ondo gehatu zala, eta demostratu zala surftaula horiek mundakako tutu erraldoiak hartu ditzaketela. Harreman estua daukazu berarekin gainera? Zukurekin bai, eta eskertzen dut, berezia da txaman bat, eta asko laguntzen dau, bai. Tabla honek, direz, berdin-berdinak, azkenean, egunean erabiltzen ditugun tablak eta gehienak ikusten direnak poliesterrekoak dira, foam material oso kutsakorrak. Ze bereizgarritasun dakie egurrezko oholek? Forma
dia berdinak. Forma berdina. Poliester eta egurrezko taulen forma berdina da. Zera ezberdina, gainontzeko gauzak, ez? Pisua adibidez berdina... Bai, berdina da, eta inkluso txikiagoa. Ni adibidez daukat 8-0 bat, ze esan dudanen moduan, alikate bat naz, orduan behar dut 8-0. Bueno, garrantzitsua da ondo pasatzea, ez? Hori bai. Eta beti emoten diot nire tipo semi-longboard jendiari hartzeko, eta jende dana esaten du, ostras, que no, que ez du pisatzen, tal. Zeratikan, egurra dela Paulounia hau, Paulounia egurra dalako, eta da egur berezi bat. Pisu txikia daukana. Gehien bat, pisu txiki, impermeable, orduan oso ona da itxasuan murgiltzeko egurra. Da gero barrutik dauka foam birziklatua, edo deitzen diotena EPS reziklau. Ez daukate berez plastikorik. Ez daukate plastikorik, ez. Eco-friendly total. Bai, eta gero gainera, adibidez Alejandro de Marshall Hamplains egin duena da hartzea kortxipan, eskoletan erabiltzen ez diren kortxipanak zedia du apurtuta, imaginatu, ez da, milaka kortxipan apurtuta, ez da. Orduan, bai, hartu da berrerabi hori, hartu foam, barrukoa, da gainetik jarri egurra. Egurra. Bai, eta listo. Orduan, uste, 6 perrak animatzen badia, uste dut polita izango litzatekela proiektu hau. Behintzat surflari, nik uste dut surflari danok izan behar dute egurrezko taula bat. Behintzat bat. Probain barko dugu, ez? Bai. Aizu, argazkilaritzan mundura voltatzearren. Lehenago, Olai eta biok berba egiten, esaten zian, izango da Pauloski Euskal Herrian daukagun emakumezko bakarra argazkitan ibiltzen dena uretan, edo badaude gehiago? Gehiago daude, bai. Lagako dago iratzen zeta, lagakoa. Laga, ez? Bai, da gero dago besteat daukana uretako kamera bat, baina gaina sopelakoa da, baina ez dut ezagutzen, ez naz oroitzen izenaz, baina egia da gehien bat sartzen dena ninaz. Eta ni gainera haiekin hitz egin dut animatzeko, bainako sartzeko, mundakara sartzeko, ni animatu. Ni ikusten dodanean emakume bat hartuko da bela kamera bat, niri ez dakit nola hitzaten da, euskaraz, hermandad edo. Aizpatasuna motibatzen da, pillo. Zergatik uste duzu ez direla gehiago animatzen? Oraindik ez dut aurkitu. Oso berria delako, bai, ez? Azkenean... berria ez. Ez dago hainbeste filmmaker, uretako filmmakerrak hemen Euskal Herri mailan baditugu oso onak. Eta onak gainera. Oso onak, baina berez ez dagoz... Baina adibidez Edu Bartolome daramatza, 20 urte baino, eta... berri ez. Da, Willy... nola ditzen zen, Willy Uribe izan zen, behintzat neri esan diatena. Aitzindaria edo. Aitzindaria, bai, Willy Uribe, ez dakiz zenbat urte igaro diren, baina seguruenik, igual 20 baino gehiago. Da, orduan, nik uste denbora igaro dela emakumeak frogatzeko. Ni ez dakiz zegatika. Bai, eske, oindala 20 urte bez, uretan emakume oso gutxi ikusten ziren surfean, orduan, asko aldatu inda asuntua. Garapen oso azkarra izan dugu azken urteetan. Bai, igual, beira, oin hasi naizela pentsatzen, egia da adorea, atara bar dugula, ze egia da askotan sartu naizela, adibidez mundakan, da 100 gizon, da emakume bat bakarra egotea, horrek hori ez da erraza. Orduan igual, ez dakit, baina igual haiei galdetu beharko litzateko. Baina erraza ez da emakume bakarra izatea, hori egia da.
Nik galdetu nahiko nizuke apurtxu bat, ze motatako harremana daukasun surflariekin. Esan nahi dut. Ez dakit saioak antolatzen ote dituzun aldez aurretik, edo joaten otezaren zure kabuz uretara eta ateratzen dituzun argazkiak, edo aldez aurretik ez dakit hitz egindako kontua da. Esan nahi dut, adostutako saioak dira horiek? Neri gustatzen jat lagunekin jutea, ezta? Baina askotan bakarri juten naz, eta batez be da lan moduan, ez? Oficina. Oficina modus operandi, eta bueno, behar dudanean argazkiak saltzen ditut. Eta bestela, saioak, bai. Eta jendiak, zera, argazkiak debalde eskatzen alditu. Doain, ez? Askotan ematen du, oi, haizu, pasatuko dizkidazu argazkiak ez dakiz zer, eta pasatuko dizkizut, baina honek, nire lanak badu prezio bat, ez? Bai, normalean ez daukat arazori. Lagunei, ulertzen dugu, hoiei debalde, baina noizbait ez ezagun bat gerturatu zaizu, baduzu nire argazkirik, pasatuko didazu? Baina nik uste, ez dakit, baina igual da nire oficina modus operandi eta ez diate debalde eskatzen. Galdetzen dizutenean onartu egiten dute... Bai, tipo... Ja, horrek presio bat duela. Zenbat tarifa, ez? Bueno, leheno, igual galdetzen, lehenengo galdera da, badakazu, galdera hori, egin behar da, badakazu nire argazkirik, eta igual badaukat argazkia, eta hau da tarifa, oso erraz. Bai, alde hortatik ez daukat arazorik. Honek hau izan ziteke nola baitere salaketa zera bat, baina uste dut beste motatako salaketa bat ekarri diguzula, ez? Bai, egia esan larriago iruditzen zait lokalismo ekstremoa. Beraz, zure salaketa da lokalismo ekstremoa. Lokalismo ekstremoa, bai, edo errespetu gabeko lokalismoa. Uste dut oso larria dela. Zer da lokalismoa da? Pertsona bat, pentsatzea olatua berea dela, ez? Jabetasun hori, ez? Spot horren jabetasuna. Eta olatuek, jabe bakarra daukate, itsasoa dela. Orduan, hori argi eduki behar dugu, eta uste dut birrezkuntza egin behar dugula, kontu hortan, salatu behar dugula hainbat respetu faltako lokalismoa, hainbat anekdota entzuten ditugu, ez da? Da, niri adibidez, gauza itzuziak gertatu zaizkit. Adibidez? Adibidez, Rodiles. Oso zauna da, nik ere eukin ditut nebriak hor. Gainera argazkilari moduan, ulertzen du? Bai, sartu nintzen, Andrea Molinarekin, eta etorri zen surflari bat, oso aurpegi txarragaz, itxusiekin, da hori ez da normala, ez gara ezagutzen, ez dakizun hor naizen, ez da bidezkoa, inori txarto hitz egitea, baina inun, itsasoan, ez da kalien, edo... Hori, nun jarriko dituzu argazkiak, da gauza horiek, Ez deko logikarik, segero, profesionalak etorten dira, eta arazorik ez da, ez? Jo, beitu, ez daki nor nire olatuan dago, eta ze ondo, ez? Eta gero horrek zera ekarriko du erreportaje bat, bai? Baina nik uste dut dela errespetua eta eskuntza azkenean, ez? Bai, hori da. Ze zuri gerturatzen bazaizun honor bere ondartzan, edo bueno, bere ondartza ez da izango, baina lokala berez dan pertsona bat, esaten, aizu, mesedez, kontuz argazki horiekin... Bai, hori da. Horrela, nonor badak... Bai, formak. Baina gehien bat oso, forma itxusiekin, da benetan tristea dela, da birrezkuntza behar dugu, gauza hau, lokalismo ekstremo hau, beste modu batetara lotzea, berez, ni printzipioz pertsona bat berdin tratatuko meinako zen Kanariaru artetan edo non, ez da? Eta jabetasun hau kentzea, ez gara jabeak, olatuen jabeak. Aipatu duzu Rodiles, baina hemen Euskal Herrian
horrelako zerbait gertatu zaizu inoiz. Bai, eski gainera oso divertigarria, ni noski aurkitzen bat, bueno, ez dut aurkituko olatu sekretua, ez da, baina... Gaur egun... Baina, osea, noski baietz, olatu sekretu batean banago, noski ez dodala argazkiak publikatuko, ze noski niri gustatzen diat magia, poesia, da salvajismo hori mantentzea. Baina, Euskal Herrian, eta gaineran Getxon, dago olatu bat, gaina oso, ez dut izena esango. Imaginatzen dut zein den. Getxoko olatu bat, eta bakearekin, harremana daukan izena du. Bakearekin harremana daukat, da hori izan dut arazoa, izan nun arazo bat. Baina egia esan, berez, 8 urteetan maximo izan ditut 4 arazo, berez. Osea, berez da portzentaia da oso txikia, osea, orokorrean pertsona honak gea, ez da? Da portzentai minimo bat. Da jendeak kamera ikusitakoan ez du jartzen direla, ez? Ean hona agertzen diren argazki honek. Bai, baina ez bada leku sekreto bat zeharraio. Filmmakerrak berez esaten dute, ez? Itxaroten dutela, adibean suelo oso potoloa egon dala. Zukalakorik egiten duzu bai? Publikatzeko, hori da. Zera, hori pasa egiten denean, edo iragarpen ona pasa egiten denean, itxaroten dozu ez daki. Ni egia da ez dela Getxoko leku sekretu honetan, ez dodala adibidez historiak jartzen, edo normalen ez dut jartzen, igual jartzen ditut, edo argazkiak publikatzen ditut igual urrengo gunean. Hori da, itxaroten dozue denbora prudentzial bat, ez? Nik uste dut danak egiten dugula hori. Bai. Bueno, aizu, bukatzen joan beharko gara, ze gaude supergozo hemen berba egiten, baina Gazteako lagunek eta ITB podcasteko lagunek badaukate muga bat, eta respetatu egin behar dugu nola ez. Pauloski, eskatu behar dizugu kanta bat, ez? Agur esateko. Bai, agur esateko, gure gonbidatu guztiei kanta berezi bat eskatzen diegu, surfarekin edo itsasoarekin kasu honetan erlazionatuta dagoen kantua. Zein da zurea? Nire kantua da, When We Were Free, ez da naturarekin erlazioa daukana. Da pixkat bueltatzea bizitza primitibora. Hildo hortatik. When We Were Free, libre ginenean ez, horrekin esango diogu agur, ataloni. Eskerrik asko. Primeran pasadugu, Zuri. Paula, mi esker etortzearren, zure historia kontatzearren, oso interesgarria izan da. Beraz, hemen txegon gara zure zain beste behin, etorri gure badozu. Gora zuek. Hau da zure etzea. Benetan, eskerrik asko. Gora zuek. Zuri. Agur.